Iritsi dira inauteriak eta zalantzari gabe horren adierazle nagusietako bat Tolosa da. Antxon Elosegik txupinazoa bota du gaur, ostegun gizenean, eta Kabialai elkarteak Tolosako inauteriei egindako ekarpenagatik aukeratu dute Elosegi. Dagoeneko, badira txarangak inauterietako ohiko doinuekin kaleak girotzen eta 19 musika talde arduratuko dira horretaz astearte gauera arte. Biharko ekitaldi nagusia ostiral argaleko danborrada izango da. Larun batean berriz aurren eta nagusien danborradak izango dira eta 500 bat parte hartzaile bilduko dira. Inauteriak hasi ditugu emozioz beteta, esnatu da Tolosa gaur kolorez, balkoi guztiak koloro diferentez jantzita, eguerdiko 12etarako plaza gainezka zegoen, txupina bota dute, Kabialaiko lagunak etorri dira eta egin dute bere parodia, jendea barrezka dago, eta hemendik aurrea zezenketak, txaranga kalean, txarangan iloera, txaranga jetxiera, igandean astelenitan da asteartitan mozorrotzen da Tolosan, eta ez aurretik, jakin dezazuen kanpotik zatoztenak, karroza, konparsa, kastialdeko taldeak, festa bere estanda guztian, ez? Umorea eta irudumiena izango da nagusi Tolosan egun hauetan. Gabon, aurrerago arituko gara inauteriei buruz, lehenago baina baditugu bestelako gaiak jorratzeko. Izan ere, Nafarroara begira, askotariko kolore, sigla eta lelodun banderak eta pankartak ikusgai izan ziren atzo. Iruñean, kalitatezko osasun sistemaren aldekoak, hezkuntzako ratioak jaistea exigitzen zutenak, edo privatizazioaren aurkakoak, alta sektoreko bakoitzaren lelo eta mezu zehatzak edo zein izanik ere, oinarri bera zuten denek, zerbitzu publikoak aldarrikatzea. Sindikatuok gaur trasladatu nahi genuen mezua uste dut garbi dagoela orain erakusten ari garen indar honekin, jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela, haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan, eta haserre hori erakutsi nahi izan dela. Gorputza jartzen, ahotsak jartzen eta administrazio publikoa alden neurrian behintzat geldituz. Esaten dugu alde neurrian gutxienezko zerbitzuak berriro ere gehiagizkoak direlako, edo iruditzen zegulako hemengo sindikatuoi, eta horregatik momentu iristen denean sindikatuok horri aurre egingo diogu bere prozedimenduarekin. Eta Ipar Euskal Herrian gauzak ez daude batere garbi erretretaren erreformaren inguruan eta bihar gauerdian amaituko da derrigorrean erretretaren erreformaren eztabaida Frantziako asamblean. Ondoren, senatura igaroko da, baina aurretik gaur bertan haren aurkako 5. mobilizazio egunera deitu dute sindikatu guztiek. Kotxen artean eman diren eztabaidak bukatzen ari dira frantses estatuko biltzar nagusian, eta ze nolako eztabaidak ez, badakigu, azkenean ez dela ezer eztabaidatua izan, gobernu horrek indarrean pasatu nahi duela reforma hori, eta guk horren parean jaiten dugu beti kalean galela, eta ez dugula utziko reforma pasatzen, reforma utzi arte karrikan izanen garela. Eta Hego Euskal Herrian Osakidetzako lepen kudeaketa salatu dute sindikatuak. Deialdia egin duten sindikatuek kritikatu dute langileak beste azterketa batera aurkeztu behar direla, aurrekoa oraindik ebatzi ez dutenean. Protesta hau mobilizazioen testuinguruan kokatzen da eta datorren 25ean 3 hiriburuetan manifestazioa egingo dute. Ope bat itxi ez den bitartean, beste bat jarri dara martxan, jendeak jakin gabe plazatera behar duen edo ez, izena eman behar du bigarren ope horretan, prestatu, ikasi, eta itxarron behin-behineko zerrendak ere argitaratu behar zian urtarrilean, momentuz itxaroten gaude, eta salatzea erabateko blokea dagoela bai mailan, bai gestio mailan, eta konponbideak eskatzeko. Naiara Gutierrez zehar errefusiatuen erakundeko komunikazio arduraduna elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Gasteizko Arana errefusiatuen zentroak eragindako polemika izan du hizpide, bere esanetan eztabaida politikoan jarri zen fokua eta errefusiatuek gaur egun dituzten zailtasunetan jarri behar zen. Arreta individualizatu bat emoteko 350 pertsona asko direla, ez? Eta ez gaude eredu horren alde printzipioz, ez da gure harrera eredua normalean. Hortik aurrera, beste erabaki bat hartu genuen,
eta uste genuen fokua etzegola oker zebilela, gure behintzat erakunde espezializatu bezala daukagun iritziaren harira. Eztabaida politikoa zentroan zegoen jarrita, eta gure ustez errefuxiatuek egun dituzten zailtasunetan jarri bazen behintzat eztabaida politiko horren fokoa eta baita ere hedabideen fokoa, Bestalde, Joseba Belauztegik Gurasos elkarteko kideak salatu du erraustegiari buruzko datuak oso nabarmenak direla eta badirela idatzitako dokumentuak zeinetan kontseilariak berak parlamentariei onartzen dien gauza batzuk ez direla ondo egiten ari. Zentzu horretan dio Tapiak dioena beste gauza bat saltzeko ahalegina besterik ez dela. Badaude kasu honetan datu batzuk oso nabarmenak direla, idatziz daudena jasotak dokumentuetan kontseilariak berak parlamentariei emandako txostenetan dago, non onartzen dira gauza batzuk ez dela ondo egiten ari. Eta zentzu horretan, bere aleginak saltzeko beste gauza bat, alegin batzuk besterik ez dira. Eta kiroletan Euskal Herriko itzuliak ez du tarte gogorrik faltan izango aurten, atzo aurkeztu zuten ibilbidea Eibarren, eta aprilaren 3an hasiko da lasterketa Gasteizen. Ongietorriak gaueko albistegira. Tolosan, ostegun gizena gaueko 12etan hasi da eta urtetik urtera gero eta jende gehiago elkartzen da ordu horretan Trianguloa plazan. Inauteriei hasiera emateko txupinazoa, txaranga, inauteri doinuak, dantza eta parranda ez du ezer kutsik egiten azken 30 urteetan ikusi. Ikastolan esate dute txilabakin ateatzeko eta gaina txupinazun daula txilabakin egotegea jartzita. Iteutena da jarri tabernetan nola txistorra gratis ezera eta hartzaukazura jateko eta ostegun gizenetan txistorra jatea askotan bezala. Eta Araban 2023ko Gasteizko inauteriak ospatzeko dena prest dago. 2 urteren ondoren normaltasuna izango da protagonista. Ikus dezagun.
Gasteizen 1669 urtean dagoeneko inauteriak ospatzen ziren, hala dio Crónicas del Viejo Carnaval vitoriano lanak. Jesus Eskainok jaso zituen azken 2 mendeotan Arabako hiriburuetako inauterien zehetasunak, nola ospatzen ziren, zeintzuk ziren abesten zituzten abestiak. Beraz, Gasteizen inauterietako tradizioa antzinatik datorrela esan dezakegu. Izan ere, oraindik garai horretan sortu ziren bertsoak abesten dira margolariak hiriburura heltzean. 6 eguneko ospakizuna da, ostegun gizena da lehen eguna eta arratsaldean musika etzeko udal folklore akademiako eta Arabatzoa Arabako Abesbatzen Federazioko aurabesbatzak protagonistak dira. Hirian barrena kantuan aritu ohi dira, mozorrotuta, eta bukatzeko abesbatza guztiek batera kantatzen dute plaza berrian. Hurrengo egunean, ostiralean, Indarra Euskal Kultur Elkarteak hirigune historikoko eta erdialdeko kaleak girotzen ditu. Eta larunbata da egun nagusia. Jardunaldi esanguratsuena eguerdian da. Margolariak ezagunak diren bertsoak lagunduta tren geltokira iristen dira. Ondoren Arka plazara abiatzen dira kale gira batean. Arratsaldean konpartzen eta karrozen desfileak Gasteiz zeharkatzen du eta gau dantzaldia antolatzen da plaza berrian. Igande goizean konpartzen desfilea berriz egiten dute eta egun osoa irauten du jai giroak. Azken eguna asteartea da eta sardina erretzen da. Erostariek, konpartzek eta jaiegunek parte hartzen dute eta hileta martza egiten dute. Horrekin amaiera ematen diete Gasteizko inauteriei. Aurten normaltasuna da lehenengo protagonista. Izan ere 2022an inauteriak bueltatu ziren, baina musukoak mozorroen atal bat izan ziren. Berriz aurpegiak margotuko ditugu. Gainera, 2023ko kartelak zerikusia du sardinaren erreketarekin. Paula Paezek egindako kartelak sardinaren 2 zatiak bilatzera gonbidatzen gaitu. Eta larun batean eta igandean 24 konpartza izango dira desfiletan. 6.433 lagunek parte hartuko dute. Nahiko gaztea gara, hasi zen konpartza 2018an. Mozorroa zientzilari soratuta izango da. Eta karroza da el secreto mejor guardado gure konpartzan, ez dakit nola izango dan. Bakarrik karroza taldea dakite nola izango diren. Sorpresa bat izango da. Gure konpartzan talde batzuk daude. Eta talde bat da dantza taldea. Haiek elkartzen dira astero, denan artean aukeratzen dituzte abestiak, eta gero asmatzen dituzte dantzak. Eta gero erakusten digute beste hoi. Baina, guretzat ospetsuena izango da ziur, baina igual gure helburua ez da hori. Gure helburua da batez be disfrutatzea. Disfrutatzen bidean, mozorroa aukeratzen, diseinatzen, pentsatzen, dantzak egiten, dantzak erakusten, karroza egiten, eta gero desfile egunetan adarlo todo. Baina gure helburua da batez be hori. Eta gero bebai igual auzoan zareak indartzea, egitea, bide horretik igual. Gai aldatuta, Nafarroako grebaren balorazio positiboa egin dute sindikatuek eta eragile sozialek. Jarraipena honakoa izan da, 14%koa foru administrazioan eta 10%koa Nafarroako osasun zerbitzuan. Nabarmentzekoa, hezkuntzan greba egin duten langileen 17,42 izan dela. Zerbitzu publikoen defentsan milaka hiritarrek kaleak hartu dituzte otsailak 15ko greba deialdian Iruñean. Osasungintza, hezkuntza eta administrazio publikoko langileek zein eragile sozialek bat egin dute elkarretaratze oso jendetsuak burutzen asteazken goizean zein arratsaldean.
Jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela, haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan. Hala ere, sindikatuek salatu dutenez, gobernuak ezarritako zerbitzu minimoak gehiegizkoak izan dira. Esate baterako 100%a ospitaletan eta larrialdi zerbitzuetan. Gertatzen dena da, greba egunak gaur dela, eta orduan badagoela jendea greba egin nahi izan duena eta ezin izan dena ona etorri. Hala eta guztiz ere, grebaren jarraipen positiboa txalotu dute sindikatuek eta eragile sozialek. 114koa foru administrazioan eta 10koa Nafarroako osasun zerbitzuan. Nabarmentzekoa hezkuntzan greba egin duten langileen portzentaia, 117. Aldarrikapenak argi utzi dituzte zerbitzu publiko doako eta unibertsalak kalitatezko zerbitzua, bai langileentzat zein hiritar guztientzat. Hemen jokoan dagoena gizarte eredu bat delako. Ez da bakarrik enplegatuen baldintzak, eta hori baita ere ezinbestekoa da administrazioak ondo funtzionatzeko eta zerbitzu publikoak kalitatezkoak izateko, baina azkenean hau gizarte osoarentzako zerbait da. Nafarroako gobernua eta mahai sektorialaren arteko negoziazio bilera ostiralean ospatzen da. Zerbitzu publikoen defentsan, milaka hiritarrek kaleak hartu zituzten atzo Iruñean, osasungintza, hezkuntza eta administrazio publikoko langilek lanuzteak egin zituzten eta elkarretaratze oso jendetsuak egon ziren goizean zein arratsaldean. 11 telebistako taldea Iruñeko kaleetara atera zen greba egiteko jendearen arrazoi ezberdinak zeintzuk diren ezagutzeko. Bai, greban nago. Nago lanbide eskolan Virgen del Camino. Bai, greban nago eta Lizarrako institutotik nator. Babesa ematera, erretiratuan nago. Ni toki administrazioan nago eta guk ez genuen greba egiteko eskubidea, baina alare atera gara osasungintza publikoa eta unibertsalaren alde. Badaude tailerrek ezberdinak eta departamentu ezberdinak eta departamentu batzuk egin dute gehienak, beste batzuek ez, baina orokorrean gaude nahiko pozik. 20% inguru. Zehazki zifrak ez dakizkit, baina prestakuntza gutxirekin izateko uste dut izan duela erantzun desente eta ona etorri gara Lizarratik talde desente bat. Orduan horrekin pozik nago. Bueno, zergatik ez? Aldi batetik prekarietatea, gehienak gara interinoak, eta hori hala ere ikaslentzako kalitatea eta hizkuntzaren kalitatea jaisten ari da, ez? Urte bat zaude txantrean eta hurrengo kurtsoan zaude tafaian eta hurrengo zaude imarkoanen eta hori ikaslentzat jaisten da, ez, kalitate hori. Bueno, batez ere zentroan egunero ikusten dugun errealitatea. Baditugu, gure zentroan badaude 30 ikasle dituzten tutoreak, bi orientatzaile gara ia 1000 ikaslerentzat, eta horrela uste dugu ezin dugula arreta duin bat eskaini gure ikaslei dagoen aniztasun guztiarekin. Pentsatzen dudalako sistema publikoa indartu behar dela. Ari garela, privatizatzen alden guztia eta ez nago horren alde. Nire neureak batez ere pentsatzen dudalako irisgarritasunaz hitz egiten dugunean ez da gurpildu nauli batean dagoen norbait osasunetxean sartzeko, baizik eta pertsona migratzaile batek ere izan ditzan eskubide berberak, edo gaixotasun kronikoak dituztenak izan ditzaten behar dituzten baliabide guztiak, eta horrekin batera ere osasungintzan lan egiten dutenek ere lan baldintza duinak izan ditzaten, ez delako arazoa ez da dirua falta, dirua badago, zergak hor daude eta arazoa da nola banatzen den diru hori, eta orduan guk pentsatzen dut diru horrek joan behar duela irakaskuntzara, joan behar duela osasungintzara, eta ez duela joan behar adibidez, abiadura handiko trena bezalako, azpiegitura erraldoi, eta deusetarako balioko ez duen zerbaitetara. Arabara Salto, Gasteizen, Satxe, ELA, LAB, SME, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek elkarretaratzea egin dute Osakidetzak enplegu publikoaren eskaintzaren prozesuen kudeaketan duen kaosa salatzeko.
ope bat itxi ez den bitartean, beste bat jarri dara martxan, jendeak jakin gabe plazatera behar duen edo ez, izena eman behar du bigarren ope horretan, prestatu, ikasi, eta itxarron behin-behineko zerrendak ere argitaratu behar zian urtarrilean momentuz itxaroten gaude, eta basalatzea erabateko blokea dagoela bai mailan, bai gestio mailan, eta konponbideak eskatzeko. Gu edabideen bitartez jaso dugu Osakidetzak emandako informazioa, naiz eta gu zuzenean berari jakinarazpen bat bidali informazio osoarekin erantzun bat eskatuz, eta ikusten dugula esan bezala ez dagoela borondaterik ikertzeko. Martxoaren 7an lurraldea geldiarazteko deialdiari begira Baionan manifestazio jendetsua egin dute berriro. Parisko gobernuak proposatutako pentsio erreformaren kontra, 5. greba eguna dute Ipar Euskal Herrian. Parisko gobernuak proposatutako pentsio reformaren kontra 5. greba eguna dute Ipar Euskal Herrian. Baionan manifestazio egin dute eta beste behin ere jendetza batu da. Egia da, pixkat martxoak 7 hori pixkat berant ere izango da data bezala, nartean pentsatzen alda beste ekintza motak izaiten aldirela eta horretarako baldintzak sortu behar dira ere hori egiteko ez, beraz gu antolatzen gira asanblada moduan ere eta ea lortzen dugun ere asanblada untatik, ene ustez gako bat da ere olako mugimendu batean beste gauzak asmatzeko. Frantziako Asamblea Nazionalean pentsio reformaren aurre proiektua eztabaidatzen ari dira, ostiral gauerdian amaituko da. Ostegunean, espero zen bozkatzea asamblean erretiro adina 74 urtera atzeratuko duen artikulua. Zehazki artikulurik kritikatuena. Protestak duela ia hilabete bat hasi zituztela eta horietan erretiro adina 60 urtera itzultzeko eskatu dute. Bada ohartarazi dute politikariek entzungor jarraitzen badute langileei, gazteei eta pentsiodunei mugimendua gogortzeko deia egingo ditela. Martxoaren 7an Frantzia geldiarazteko. Kakotxen artean eman diren eztabaidak bukatzen ari dira frantses estatuko biltzar nagusian eta ze nolako eztabaidak ez, badakigu, azkenean ez dela ezer eztabaidatua izan, gobernu horrek indarrean pasatu nahi duela reforma hori, eta guk horren parean jaiten dugu beti kalean galela, eta ez dugula utziko reforma pasatzen, reforma utzi arte karrikan izan nahi. Osakidetzako azpi kontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba egingo dute, otsailaren 27tik martxoaren 5era, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deituta. Osakidetzako azpi kontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba iragarri duten homologazioaren alde. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana apurtu dala, ez? 5 urte daramatzate lan itun barik eta enpresarekin 50 bilera inguru egin arren, euren eskaerek erantzun gabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazio printzipioan oinarrituta. Estamos viendo que tanto las empresas como el cliente, Osakidetza, están incumpliendo el principio de la homologación al negarse a adaptar e implicarnos las diferentes materias aplicadas al personal propio de Osakidetza. Simplemente estamos reivindicando que se nos apliquen las mismas condiciones que al personal propio de Osakidetza en base del principio de homologación. 2 urte daramatzate lan gatazka konpontzeko asmoz Osakidetzari bitartekaritza eskatzen, baina salatu dutenez ez dute erantzunik jaso. Eta gatazka desblokeatzeko helburuarekin, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektoreko langileak otsailaren 27tik martxoaren 5era. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 3000 langileen artean afektatuta.
Salaketa elkarteak jakinarazi du hilik aurkitu dutela Euskal Herritar bat Palentziako espetxean 43 urteko presoak egunak zeramatzan osasun arreta eske bularrean min zuelako. Otsailaren 4an aurkitu zuten eta kartzelan dagoen beste pertsona batek eman zion familiari heriotzaren berri. Elkarteak salatu du sistematikoa dela espetxean ematen diren heriotzak eskutatzeko joera eta senideekin komunikazio falta. Eta gizarte arloko gaiekin jarraiki, baina fokua ingurunean jarrita bada besterik. Zubietako erraustegiak ingurumen legea betetzen duela esan du Arantza Tapia sailburuak, datuak gaizki interpretatu direla adierazi du eta alarma soziala piztea egotzi dio Ekopoli. Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk auzitan jarri dute erraustegiaren funtzionamendua egokia ote den. Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 aldiz genditu zuela ikertu du Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatzen du. Txosten zientifiko horren arabera 2020an eta 2021an 2033 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik ia erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten die erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Ekopolen eta Gurasos herritarren elkarteko talde juridikoaren arteko lankidetzaren emaitza da lan hau. Testuinguru horretan berria edabidea jakitera eman duenez, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak esan du Zubietako erraustegiak zorrotz betetzen dituela ingurumen baldintza guztiak, baita ingurumen baimen bateratuaren baldintza oro, probaldian martxan jartzekoan eta jardunean. Hori ala kontsortzioak esan du Gurasos elkarteak modu arduragabean nahasten dituela instalazioa martxan jartzeko prozesuaren datuak eta operazio datuak, alarma soziala piztu nahian. Afera honen erdian kezkatuta agertu da Agurtzano Solabarrieta Usurbilgo alkatea eta eskatu du ikerketa sakon, publiko eta demokratiko bat martxan jartzeko. Auzoan bizi sareak ostatua lortu du operatu berri duten etxegabetze batentzat. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin diote eta astearte honetan alta jaso du. Sareak salatu zuen Gasteizko Udalak ez ziola inolako etxebizitza aukerarik eman. Momentuz astebeteko ostatua lortu dute. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin zioten kale egoeran bizi den gizonari eta otsailaren 14an alta jaso zuen. Alabaina udalak ez zion etxe bizitzarik eskaini ezta ebakuntza ostean osatu ahal izateko espaziorik ere. Sareak gaineratu zuenez gizonak oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak ezin ditu lortu. Hala ere medikuak 6 asteko erabateko atsedena egiteko agindu dio eta medikuaren txostenari eta auzokideek martxan jarritako dinamikari esker astebeteko ostatua lortu du gizonak. Dena den medikuaren arabera 6 asteko atsedena behar du. Horregatik auzoan bizi sareak iragarri duenez hilaren 23an udalbulegoetara itzuliko da eta egonaldia luzatzea eskatuko du. Bestalde aldarrikatu du negu gorriko temperaturarekin udalak neguan ostatu emateko bitarteko martxan jarri gabe jarraitzen duela eta horrek egoera okertzen du. Izan ere azaldu duenez asko dira baliabide hauek ez zabaltzearen ondorioz kalean bizitzera behartuta daudenak. Beraz, auzoan bizi sareak gogor kritikatu du administrazioaren jarrera eta gogora ekarri du duela gutxi Bilbon gertatu zen tragedia. Bi lege feminista onartu ditugu gaur, horrela laburbildu du Espainiako Gobernuko berdintasun ministro Irene Monterok txalo artean abortuaren lege organikoa eta translegea onartzeko eztabaidaren bukaeran. Tramitazio luze baten ostean eta soilik baietz da baietz legearen erreformak gobernukiden artean sortutako ikamikaren erdian heldu da bi arau horien onespena.
Muy orgullosa, yo creo que hoy es un día histórico para nuestro país, para todas las mujeres, para las personas trans, para las personas LGTBI. Hemos aprobado 2 leyes de las más importantes de la legislatura, la nueva ley del aborto y la ley trans y de derechos LGTBI. ¡Habrá ley trans! ¡Habrá ley trans! ¡Que se escucha! Eta pasaden astean jakitera eman zen, Espainiako Kongresuak animaliak babesteko lege proiektua onartu du, besteak beste PSOE, Unidas Podemos eta EH Bilduren babesarekin. Horrekin batera eta animaliei ematen zaizkien tratu txarrak gogorrago zigortzeko zigorkodea erreformatzearen alde egin du Kongresuak, Senatuan jarraituko du tramitazioak. Honen inguruan eta animalien egoerari buruz hitz egiteko pantailaren bestaldean Maialen Sagues, Euskal Herria antiespezista eragileko kidea daukagu. Gabon, Maialen? Eixo, gabon. Esan dugu dagoeneko, animaliak babesteko lege proiektua onartu da Espainiako Kongresuan, eta horrez gain ere animaliei ematen zaizkien tratu txarrak gogorrago zigortzeko zigorkodearen alde egingo da. Nola jaso duzu zuek berri hori? Egia esan aurrera pauso bezala ikusten da animaliak babestuko dituen edozein neurri, baina egia da ez dela ere asko kubritzera edo iristen, ez? Azkenean da lege bat animali espezie konkretu batzuetan eragiten duena, eta horrek arrakala handitzen du animali espezie batzuen arteko babesa eta beste batzuen erabilpena, ez? Eta esplotazioaren artean dagoen diferentzia horretan. Orduan, guk ezbaian jartzen dugu zer den animaliak babestea eta nork erabakitzen duen zein animaliak merezi duten babesa eta zeintzuk ez. Esan duzu dagoeneko, adibidez eiza txakurren babesa da horietako adibide bat, baina ze bestelako animaliek geratzen dira lege honetatik kanpo? Kuriosoa da adibidez eizaren kasuan aldarri asko egon diela eizarako erabiltzen diren txakurroiengatik, baina ez, eizan bertan erabiltzen diren animaliengatik, ez? Hor kontraesan izugarri handia dago. Azkenean, errebendikatzen dugu txakurren ongizate hori, eta zilegi iruditzen zaigu, noski, baina gero eizatzen diren animaliak ez dira kontuan hartzen, ez? Eta uste dut, horien ongizatea ere errebendikatu beharra dagoela. Eta nolakoa esan dezakegu dela animalien egoera egun Euskal Herrian, zein da argazkia? Uste, orokorrean Euskal Herrian eta beste edozein herrialdetan nahiko latza dela animalien egoera, erabiliak direlako gizakien 11 behar teoriko ez, edo betetzeko, eta orduan erabiliak esplotatuak izaten dira, eta batez ere beraien funtsa da ez, beste batzuen patrikak diruz betetzea eta etekin ekonomikoa ateratzea haien gandik. Zeintzuk izango liratezke hurrengo pausuak? Nik uste errora jun beharra daukagula, ez? Pixkat ez baian jartzera animaliekin daukagun harremana, gizarte bezala, zer egin nahi dugun, ez? Gaur egungo gizartean animaliak erabiltzeko daukagun moduarekin, eta ez bakarrik etxekotutako animaliekin, ez? Katu edo txakurrez hitz egiten ari garenean, baizik eta orokorrean granjetan eta egitegitan erabiltzen dien animali guztiak kontemplatuta ere, ez? Eta ikustea zein dien benetan eraikin nahi ditugun oinarriak, ez? Gizarte justu bati begira. Maialen, argi dago aurrera pausuak eman direla, baina hala ere animalien eskubideak bermatzeko asko dagoela oraindik egiteke. Mila esker gurekin egoteagatik, Maialen. Zue gonbidapenagatik. Eta aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, Nafarroara goaz orain, izan ere ibilgailu elektrikoak ekoizteko 1.024 milioi euroko inbertsio proiektua aurkeztu du Foru Gobernuak. Nafarroako Volkswagenek eskatuta
Foru intereseko izendapena ospatu du Txibite lehendakariak eta kasualitatez aste honetan ere Landabeneko lantegiko hauteskunde sindikalak ospatu dira. Beraz, Volkswagen Nafarroan gaur egun 3 automodelo fabrikatzen ditu, Volkswagen Polo, T-Cross eta Taigo. Une honetan Volkswagen taldearen Small BEV Battery Electric Vehicle gamako 2 modelo berri 100% elektrikoak iristeko plangintza fasean daude. Fabrikak ingurumen baimen integratuan eskatzen den gehieneko edukiera mantenduko du, hau da, 400.000 kotxe urtean, eta 300.000 urte, auto urtean, besteak beste merkatuaren eskariaren arabera aldatzen dena. Lerroburuetan esan bezala, Naiara Gutierrez zehar errefusiatuen erakundeko komunikazio arduraduna elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Gasteizko Arana errefusiatuen zentroak eragindako polemika izan du hizpide. Bere esanetan, eztabaida politikoan jarri zen fokua eta errefusiatuek gaur egun dituzten zailtasunetan jarri behar zen. Bere iritziz, arreta individualizatua ematea ezinezkoa da, 350 pertsonako zentro batean eta ez dute eredu hori defendatzen. Hasiera batetan bai adierazpenak egin genituela, batez ere genituen datu apur horiek hausnartuz, genekien soilik 350 lagunentzako zentroa zela eta zegoena planteatuta, hasiera batetan behintzat, eta bai adierazpenak emon genituela uste genuelako, arreta individualizatu bat emoteko 350 pertsona asko direla, ez? Eta ez gaude eredu horren alde printzipioz, ez da gure harrera eredua normalean. Hortik aurrera, beste erabaki bat hartu genuen, eta uste genuen fokua ez zegoela oker zebilela, ez? Gure behintzat erakunde espezializatu bezala daukagun iritziaren harira. Eztabaida politikoa zentroan zegoen jarrita eta gure ustez errefusiatuek egun dituzten zailtasunetan jarri bazen behintzat eztabaida politiko horren fokoa eta baita ere hedabideen fokoa, ez? Horregatik aurreko astean emon genuen ja behin eztabaida hori baretu zanean prentzaurrekoa eta horretan oinarritu ginen. Gutierrezek nabarmendu du gaur egungo baliabideekin oso zaila dela asiloa eskatzeko aurretiko zita bat lortzea eta prozesu hori asko luzatzen dela salatu du. Baliabide gehiago jartzea ezinbestekotzat jo du eta baita borondate politikoa ere. Zentzu batetan izan daiteke eta izan da aurrekari bat, ez? Orain arte beste krisi, exodo potenteak mugitu dituzten beste krisi batzutan ez da holako mekanismorik aktibatu Europar Batasun mailan. Eta aktibatu zuzentaragoa zentzu honetan aurrekari bat izan daiteke hemendik aurrera, eta baita ere intzidentzia lan egiteko, ez? Egin daitekela eta jendea behar duenean babestu egin daitekela, borondate politikoa dagoenean jendea babestu daiteke, eta horrek Ukrainiak erakutsi digu. Gutierrezek elkarbizitza kulturala sustatzeko neurriak hartzeko dei egin die alderdi politikoei entzun. Dinamika bat da, eta normalean hauteskundeak izan baino hilabete batzuk lehenago alderdi politiko guztiekin biltzen gara eta proposamenak eramaten dizkiegu, egingarriak direnak, eta bilerak edukitzen ditugu danekin, ez?
Horren ostean, guk baitare, horren berri emoten dugu eta jarraipena egiten saiatzen gara, ez? Elkarlanean gaude beti, hemen Euskal Autonomia Erkidego mailan bai dalagia, aspaldi gaudela bai Euskal Erakundeekin eta bai alderdi politiko guztiekin elkarlanean. Nazioartera salto, Nikola Sturgeonek Eskoziako lehen ministro kargua utziko duela iragarri du. Prentsaurreko batera deitu zuen atzo eta agerraldi horretan eman du erabakiaren berri. Eskozian, agintean denbora gehien egon den politikaria bilakatu da. I am announcing my intention to step down as First Minister and leader of my party. I have asked the National Secretary of the SNP to begin the process of electing a new party leader, and I will remain in office until my successor is elected. Europako Parlamentuko saioa eten dute ekintzaile kurduek Okalanen askatasuna eskatzeko. Abdullah Okalan kurdua atxilotu eta espetxeratu zutela 25 urte bete dira. Turkiako zerbitzu sekretuek bahitu zuten Nairobin. Horren karira, haren askatasuna aldarrikatzeko protestak egiten ari dira Kurdistanen eta munduko beste toki askotan. 25 ekintzaile sartu dira Europarlamentuaren egoitzan, Okalan askatu oihukatuz, horietako batzuk balkoiko esitik zintzilikatu dira. Eta kultur arlora salto, azken arrok festivalak iragarri ditu beste 3 talde gehiago aurtengo ediziorako. We are the songs you learn to sing. We are the sound of everything. Hizkuntzari helduta, 7.000 kide ari dira mintza praktikan, egitasmoa hasi eta 30 urtera. Parte hartzaileen artean soslairik ohikoena, hau da, emakumea eta 50-60 urte artekoa. 100 talde daude, baina gehiago izango lirateke bidelagun moduan aritzeko jende gehiago egongo balitz. Tutik gura, ongi etorri mintza lagunon mundura. Ongi etorri gure mundura. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespa miren nahi ala baizik. Euskaraz mintzatzen eguzu, etorri gurekin mintalan. Astean behin, kafetxo bat hartu, ondo pasa eta izan eman mintzalagun taldeetan. Dagoean sartzean, egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Gau eta egun euskaraz bizi
Euskal Zinemaren 39. edizioa egingo dute astelehenetik, hilaren 25-era Gasteizen. Otsailaren 20-tik 25-era publikoak 6 film luze eta 5 labur ikusi ahal izango ditu, eta ondoren solasaldi bat izango du protagonistekin. Goya sarietan berriki saritutako pelikulak jarriko dituzte ikusgai. Los puntos. Qué exagerada eres, a todas nos han dado puntos. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? ¿Conoces mi verdad? Supongo que me descubrió cosas. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? Aitakein beharra bete du. Buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk ibarra. Hitzeman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du. Zinemarekin jarraiki, 5 Goya sarietarako izendatua izan den Pablo Urquijoren Irati filma herenegun aurrestreinatu zen Gasteizen, eta otsailaren 24an iritsiko da zinema aretoetara. Eko gazte zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Brusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sinesten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, Iratik. Norbaitek azken atxeman du. Ez dut ipuinetan sinesten. Martxan daia da Berlingo zinema jaialdiaren 73. edizioa, eta Euskal Zinemagintzak presentzia nabarmena izango du. Alemaniako hiriburuko zinema jaialdia ostegunarekin hasi eta hilaren 26 arte ospatuko da. 19 pelikula izango dira lehian aurten, urrezko eta zilarrezko hartzen bila. «20.000 especies de abejas» era mi ópera prima, la historia de una pequeña colmena familiar, ¿no?, compuesta por una madre con sus 3 hijos. Quốc hậu an tún cớ cha chụp léo bò. Nè, mới sẽ chụp léo. ค่อยบ่อยากลงทางในที่ค่อยกำลังจะไป Xabier Amurizak jasoko du 3. Monzon Ganuza Euskal Utopikoei saria. Martxoaren 16an egingo da sari banaketa. Bergaran Amurizak bertsogintzaren ibilbidean eginiko urratsak omenduko dituzte Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari egindako ekarpena nabarmendu dute Olaso Dorrea Fundazioak eta baita ere Bergarako udalak.
Bertso munduan handirik bada, Xabier handia zeuzara. Begira zenbat jente datorren zure itzalpera plazara. Eta oso harro gauzela beragaz. Hola, Xabier. Kantatu nahi dut bizitza, uste zenez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke. Eta kiroletan aurten lehen aldiz inauterietan emakumeen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. Ados pilota elkarteak antolatuta emakumeen binakako txapelketa nagusiaren final laurdena jokatuko baita Beotibar pilotalekuan. Partida zaldunita bezperan, otsailaren 18an izango da arratsaldeko 6etan. Aurten lehen aldiz inauterietan emakumen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. Ados pilota elkarteak antolatuta emakumen binakako txapelketa nagusiaren final laurdena jokatuko baita Beotibar pilotalekuan. Partida zaldunita bezperan otsailaren 18an izango da arratsaldeko 6etan. Olatzpeon Tolosako alkateak adierazi du partida horrek helburu duela nesken esku pilota bisibilizatzen laguntzea. Azken finean, berdintasunak lanildo ezberdinak ditu, kirola bada hoietako bat, eta kirolaren barruan nola ez herri kirolak baita ere ez. Eta guri ibilbide hori egiten lagundu digu oraingo honetan Ados pilota klubak ez, eta guretzako bere biziko garrantzia dauka. Eskuz binakako txapelketa abenduaren 17an hasi zuten, eta ordutik 26 partida jokatu dira. Eta ostiralean Zierberan erabakiko da behin betiko sailkapena. Alegia Tolosako final laurdenean zeintzuk lehiatuko diren. Pena da final laurdenetako kartela ezin osotara esan, hori, oainik sailkapena erabaki gabe daolako, eta horregatik, Aldaregia Mendiburu eta Etxekolonia Mujika baizai daudela final laurden horietan, eta ostiralean gertatzen denan arabera, kruze hori jakingo da zein izango den. Final erdiak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan martxoaren 5ean izango da Beloki pilotalekuan. Partida horiek guztiak Hamaika Telebistan ikus ditzakezue Joko Zelaia saioan. Horren arira, emakume Mastercapeko arropa aurkeztu dute, kolore, ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi, izan ere, oraingoan astorek gorria, zuria eta urdina nahastu ditu, pilotarien gustukoak dira oso, eta honekin txapelketaren 7. edizioa dagoeneko martxan da, martxoaren 26an finala jokatuko dutelarik. Emakume Mastercapeko arropa aurkeztu dute. Kolore, ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi, gorria, zuria eta urdina nahastu dituzte. Pilotalarien gustokoak dira oso. Batez oso erosoa ez, probatu dugu eta politia erosoa, ibiliga kanpon pixka pelotatzen da oso gustoa, lasa da eta ondo ajustatzen. Pasan urtekoakin alderatute be, desberdina eta batez behi garrantzitsuena erosotasuna. 2023 denboraldia 7. urtea da Astoreren prakak eta kamisetak soinean lehiatzen direla. Arrasateko marka gainera aitzindaria izan zen emakumentzako galtzak sortzen. Eta azkenien gure gorputzetara moldatutako kamisetakin eta bai prakakin batez be jolastu alizetie azkenien guretzako gozada da. Azkenien gu kantxara urtetan garenien eroso gure gugon, eta azkenien gure gorputzetara ohitutako erropa behar dugu. Eta oso eskertute gauz Astoreri gu ganin da belako apostua. Bai, aurrera pasa handia ez, azkenen beti zion arazoi, mutian galtzakin, azkenen ez daude neskantzako prepatuta ez, eta etzian bateko modok, eta galtzauekin egia da askoz lasaiago, guri ajustauta daude, eta ez da aurrera pasa handia bada neskan pelota mundun. Emakume Mastercapeko binakako txapelketaren 7. edizioa abian da dagoeneko. Urtarrilaren 19an hasi zen, eta martxoaren 26an jokatuko dute finala. Ilabete baino gehiago gelditzen den honetan, jantzi berri ez gain pilotalariak ere txapelketa saritu dira. Jai esan txapelketa azteko askokin gabiltza, eta
gogoakin azteko. Txapelketa oso gogorra nik uste dut, ez? Azkenien lau bikote oso gogor gauz, edo zer pasalikela, azkenien liga formato bategaz bebai, ia zelan heltzen dan bebai jentea semifinaletara, orduen, azkenien baldintza asko egon aldiz, bi aste barru txapelketan sartzeko gogoakin. Eta gaur gaueko 10etan musika zuzenean saioko atal berri bat egongo da ikusgai Hamaika telebistan. Protagonistak TOK taldea izango da. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Arima taldearen Kea eta Larruak abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro Hamaika.eus atarian daudela eskuragarri. Astelehen arte.